Arizmendi ikastola, Leintz Baiarako hezkuntza kooperatiba euskalduna gara. Konfiantzaren pedagogian oinarrituta, gizartea eraldatuko duten pertsonen garapena bultzatzea da gure konpromisoa. Pertsona analitiko kritikoak, barne sendotasuna dutenak, eraldatzaileak, euskaldunak, empatikoak, kooperatiboak eta sortzaileak garatzen laguntzea da gure helburua. Aurortzeko, 5 eraldaketa estrategiko planteatu ditugu. Lehenik eta behin, eraldaketa pedagogikoa. Gure ikasleak erdian jartzen duen marko pedagogiko propio, berritzaile eta eraldatzailea eraikitzen ari gara. Eraldaketa arkitektonikoa da hurrengo urteetan izango dugun bigarren egitekoa. Ikastolaren eraldaketa pedagogikoaren zerbitzura gure eraikinen eraldaketa jasangarri eta eraginkorra aurrera eraman nahi dugu. Hirugarrenik, eraldaketa pertsonala. Ikastolako partaide guztien garapen pertsonal eta profesionala sustatzea da gure zeregina. Planteatzen dugun laugarren estrategia eraldaketa organizatiboa da. Etengabeko hobekuntzan eta autogestioan oinarrituz, kudeaketa jasangarria eta eraldatzailea lortuko dugu. Eta azkenik, kanpo eragileekin lankidetza. Beste ikastola, unibertsitate, enpresa eta gizarte eragileekin etengabeko elkarlana sustatuz, eraldaketa sozialean eragingo dugu. Hau guztia lortzeko, ezinbestekoa dugu ikastolako familia, ikasle, langile, kolaboratzaile eta aliatuen arteko elkarlana. Denon artean, gizartea eraldatuko duten pertsonak garatzen lagunduko dugu.